Etorri gara, bueno, Maineruko herritarrei babesa ematera, ba, eskatu dutelako eremu legez ez euskaldunetik eremu mistora pasatzea, eta hori eren ez da oso aldarrikapen txikia izan, hori ere ez diete onartu, ez dio Txibiteren gobernuak ez dio onartu, eta hori salatzera etorri gara, ba, bueno, euskara bestera. Baina PSOE-rentzat inoiz ez da momentu euskararen alde egiteko, ez? Adibidez, aste honetan berean jakin dugu ba Lerinen, bueno, ba herritar askok eta familia askok nahi dutela deredua eta bertan euskaraz ikasi eta hoiei ere ezet esan diete, ez? Lehenbiziko izan zen aitzakia eskola mapa, gero ez dagoela lekurik eta bueno, beti ba PSOE-k beti aitzakia jartzen ditugu, beti trabak euskarari. Eta bueno, ba hori, ba euskararen alde egin nahi dugu eta nahi dugu ja behintzat betoak eta trabak kentzia PSOE-k. Beti esaten dute ez dela unea, ez, baina hori, ez da unea ez Maineru eremu mistotik, osea, eremu ez euskaldunetik eremu mistora pasatzeko, ez da unea Lerinen deredua jartzeko, ez da bertako familiek eskatu duten, ez da unea, ba ez dakit, euskararen legean aldaketak egiteko, ofizialtasuna iristeko, inoiz ez da unea ezertarako, ez? Adibidez, bueno, ez da inoiz unea, ba bueno, beste gai bada, baina adibidez lan deialdietan, ba inglesarekin eta alemanekin batera euskera ere baloratzeko Nafarroko eremu ez euskaldunean, nahiz eta gure ustez, bueno, berezko hizkuntza batek beste estatu bat izan beharko lukeen deialdietan, eta bueno, inoiz ez da momentua, ez? Egia esan PSOE-ek uste dut egin duen gauza bakarra izan da lege aldi honetan, ba dirua eman, baina ez gauzak egiteko euskararen alde, baizik eta euskaltzaileak isilarazteko eta pixka bat erosteko.